oso pozik gaude, zila gaude daramagu lau egun greban, eta gero eta indar gehiago sentitzen dugu. Hasieran greban zeudenak izugarrizko sormena ari dira adierazten mobilizazioetan, eta orain ari dira grebara eskola gehiago gehitzen. Eskoletaz aparte, bueno, pues, sekulako sare ezberdinak egonkortzen ari dira, bai herriberaldean, bai iparraldean, bai sakanaldean eta bai iruñerrian. Hortaz, bueno, pues, hemen eutxiko diogu borroka honi, kasu egiten diguten arte, eta gauden puntuan, ja ez dugu etxiko. Baina bueno, pues ari gara eskatzen negoziazio mahai bat non plataforma, 03 plataforma esertzen den ere, hemen beste agente guztiek argi adierazten ari diren moduan ez duti ideiarik ere 0 eta 3 urte bitarteko pertsonen inguruan. Orduan profesionalak egon behar dugu hor, eta hau ere oso argi daukagu. Pues eutxiko diogula, manifa dugula larun batean, ordu batetan, bai, astu zaite esatea beste sare bat sortzen ari dela, gurasoena, gurasoek eman nahi diote legitimitatea plataforma 03-ri, eta orduan, bueno, pues ara dira sareak sortzen, WhatsApp taldeak eta pimak haien artean hitz egiten guri babesa emateko. Orduan, bueno, pues plataformak gero eta legitimitate gehiago daukala argi dago.